Eguraldi onak animatuta, hainbat jende urreratu da larunbat honetan Gernika Lumoko merkatu plazan izan den azoka berezira. Uztaileko protagonista Gernikako piperra izan da, eta bertaratu diren herritar zein turisteek kalitatezko produktua dastatzeko aukera izan dute. Horrez gain, eskualdeko zein inguruko baserritarrek ere ez dute hutsik egin, eta merkatu plazan izan dira sasoiko produktuak saltzen. Horrela, piperraz gain, tomateak eta bestelako hortuari zein frutak, eztia, gazta, pateak, ogia, euskal pastela eta abar eskuratzeko aukera izan da azoka berezi honetan. Era berean, artisauak ere bertan izan dira, eta bitxiak, zurezko artisautza, zeramika, larrugintza edota oialesko arropa zein apaingarriak erakusgai izan dituzte. Gainera, larunbat goiza giro paregabean igarotzeko aukera izan dute aurrek ere. Izan ere, puzgarriekin gozatzeko aukera izan da bertan.